egin dezagun otoituz. Hoi jaiko, zuri beti errokentzea eta barkatzea dago dizu. Mundu honetatik, zugana dituduzu, guakamari zure salmentzak egerentzat, apalki eskatzen duzugu, zugan itxaron eta sinetxe duen ezkero, eraman dezazula egiazkoa garrera, eta gauza bezalatetik zuriona. Zure Sena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege biziketa, gizarti eta gizarti eta Amen. San Paulo apostoluak Tesalonikarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, ez dugu nahi hildakoen zoriaz zuek ez jakinean egoterik. Atsekabetu ez zaitezten. Itxaropenik ez dutenen antzera. Jesus hil eta piztu zela egiaz sinisten badugu. Jesusekin bat eginik hil direnak ere jainkoak berekin hartuko ditu. Hau diotsuegu jaunaren hitzean oinarrituta. Guk jauna etortzean, bizirik gertatuko garenok ez diegu hil direnei aurre hartuko. Zeren goiaingeruaren oiuz eta jainkoaren turuta hotzez, seinalea emanez, jauna bera jetxiko baita zerutik eta aurrena, Kristorekin bat eginik hildakoak biztuko dira. Gero artean bizirik izango garenok. Haiekin batean eramango gaituzte odaietan, airean, jaunarekin elkartzera. Eta horrela beti jaunarekin egongo gara. Adoratu ezazue beraz, elkar hitz hauekin. Jauna esana. Jauna zuekin. Jesu Kristo evangelioa San Lukasen liburutik. Eguerdi aldea zen, eta ilundu egin zuen urbira osoan 3 arte. Eguzkia ezkutatu zen, eta santutegiko oihala erdi-zerdi urratu zen. Jesusek deiadar handiz esan zuen, aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hau esanik azken arnasa eman zuen. Orduan, zaharren kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana, gizon on eta zintzoa. Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus gurutzetik eraintzirik, izara batean bildu eta arkaitzean zulaturiko eta lehen inor egontzi gabeko egobian ipini zuen. Jaunak esana. Paskoa ospatzen ari gara liturgikoki. Jesusen piztuera, kristauon festarik handiena. Beste festarik ez dago, Paskoa baino gehiago izan daitekenik. Bigarrena izan litzateke Eguberria edo Jesusen jaiotza, baino festagunerik handiena urte osoan zehar Paskoa den. Jesus hilen artetik piztu zelako. Jesusek piztuz heriotza garaitu zuelako. Eta gainera Jesusek piztuz bere izaera
guri ezagutzera eman zigulako, ulertzera eman zigulako, bera zela Jainko semea, gu salbatzera etorria, guri itxaropena ematera etorria. Eta hoxe da, une honetan, gure testuinguru liturgikoa. Eta testuinguru honetan tokatu zaigu Juana Mari gure semeari agur egitea, despeditzea, hemen, gure parrokia honetan. Eta batez ere, Jesusek nahi du sinistunontzako heriotza naiz eta beti gogorra izan, eta mingarria, maite ditugunengandik separatzen gaituelako, banantzen gaituelako, baina nahi du ez da dira izan itxaropenik gabea. Ohar gaitezela, alde batetik, gure harima edo gure parte espirituala ez dela desagertzen edo suntsitzen heriotzarekin batera. Bizirik dirauela, hori esan nahi dugu Jesusek garbi utzi nahi dugu. Eta hori ez da bakarra kristautasunean arki dezakegu konbentzimendu bat. Hori beste erlijio guztietan eta kasi filosofia bildo batean eta kasi gizakiak daudenetik konsideratu izan duten errealitatea. Ezagutzen ditugu aurreneko marrazki besteetan eta askotan agertzen da ideia hori. Gure hildakoak gero ere bazutela halako bizia. Eta Jesusek horrekin batera ere hitz egiten dugu gure piztueraz. Gu ere piztuko gerala. Horregatik, zementerio hitza griegotik dator, griegoz koimeterion esaten da, eta dormitorioa esan nahi. Gure hildakoak lo bezala daude, azken piztuera egunaren zain. Hoxe da, gure fedeak sinisten eta aitortzen duena. Gure hildakoak piztuko direla. Eta gainera, Jesusek ezer garbi utzi badigu da, Jainkoak maite gaituela. Horrekin guztiarekin, naiz eta gure hildakoekiko separazio horrek beti guri tristura eta mina sentiarazi, nahi du Jesusek ez gaitezera sekulan itxaropenik gabe egon, itxaropena senti dezagula. Jangoikoak ez gaituela sekulan eskutik utziko, jangoikoak gurekin dagoela, jangoikoak onartu nahi dituela gure hildakoak. Hoixera gaurkoan eskatzen diguna Juana Marirentzako. Mundu hontan egondu delarik fedearen bidez ezagutu du bera. Eta orain eskatzen dugu begiz begi, arpegiz arpegi ikusi bezala goiko zeruan. Bera kristau bezala sortu zen eta kristau bezala ere hilda. Eta orain aiatuko zen fedearen bidez ezagutu duen Jainko horren presentziara. Eta honekin bukatuko dut, guk daukagun gaitasunak ez dezake ulertu zenbateraino den errukitsua Jainko. Askotan aipatzen dugu Jainkoa errukitsua dela. Jangoikoaren ezaugarririk nagusiena errukia dela. Jainkoak maite gaituela eta hori bai denek ulertu dezakegu aixa. Baina zenbateraino maite gaituen, zenbateraino den errukitsu horretara ez gaitezke gaiatu gure giza gaitasunak uler dezakena baino gehiago delako. Orain, Juana Mari hortaz ohartuko zen eta hoxe da eskatzen duguna Jangoiko onari. Har dezala goiko zen hartan, mundu hontako lan guztien merezitako atsedena eman dezaiola, beti ereko zoriontasuna senti bezala eta handik gure alde egiten segi bezala.
Gogoa